Abenduaren 19an, ospatu zen Zumarraga eta Aurretxuko udalek antolatutako krisma eta ipuin lehiaketen sari banaketa. 37. krisma lehiaketan aurkeztutako 271 lanen artean onenak saritu ziren. Lanen kalitateak epaimahaikideak hunkitu zituen, partaideen sormen maila altua nabarmenduz. Bestetik, ipuin lehiaketan sarituak deliberazio zorrotz baten ondoren aukeratu zituzten, aurkeztutako kontakizunek ere kalitate handia erakutsi baitzuten. Idazle gazteen parte hartzen nabarmendu zuen epaimahaiak, eta familien eta eskolen babesa eskertu zuen, inguruko haur eta gazteen artean idazketarekiko maitasun eta sormena sustatzen baitute. Krisma lehiaketan, 3 maila bereizi dira, lehen hezkuntzako lehenengo eta bigarren maileko haurrek hartu duzue parte txikienen mailan, 3. eta 4. eta 5. eta 6. mailetakoek ere bai. Orduan, lehenbiziko maila horretan, lehen hezkuntzako lehenengo eta bigarren mailako haurrek hartu duzue parte, 120 krisma aurkeztu dira, eta 3 saridun aukeratu dituzte epaileek. Krisma asko zeuden oso politak eta ederki osatua, baina 3 bakarrik saria. 3. saria irabazi du Bera Aion Parrak. Torri mesedez, Bera. Eta zuretzako diploma. 2. saria txikienen mailan June Alvarez Sousak irabazi du. Torri mesedez, June. 120 krismen artean txikienen mailan irabazlea, aurtengo irabazlea, Naroa Carpio Moran izan da. Bere krismen gorengo maila, B maila, lehen hezkuntzako 3. eta 4. mailetako aurrek hartu duzue parte. Guztira 72 krisma aurkeztu dira, eta hemen ere 3 sari horien artean. 3. saria, Lia Rodríguez Etxezarretak irabazi du. Lia. 2. saria, maila berean, Ekain Mateos Sorraluzek irabazi du. Eta B mailan, lehen hezkuntzako 3. eta 4. mailetako aurrek 72 krismen artean irabazlea, Aimar Bizuete Aldanondo. Eta krismen maila nagusian, handienen maila, lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailetako aurrek hartu dute parte, herriko 3 ikastetxetakoek. 79 krisma guztira aurkeztuta, eta 3. saria Irati Zabala Urratek irabazi du. 2. saria maila berean Eider Aldalur Karrerak irabazi du. Eta maila nagusian lehenengo saria irabazlea Julen Aldalur Iraola. Orduan, lehenbiziko mailetan, 3. eta 4. mailen artean 3 sari baita ere, hemen epaimahaiak esan duenez, lan asko zeuden maila oso altukoak, eta zaila izan da, saridunak aukeratzea, baina, azkenean 3 besterik ez eta horiek onenak. 3. saria txikienen mailan, Aner Kalbo Zabaletak irabazi du. 2. saria, Paula Seko Benitezek irabazi du. Guztien artean, guztira 179 idazlan aurkeztu dira maila honetan. Idazlanik onena, Maialen Albizua López de Sosoak irabazi. B maila nagusiko idazlan lehiaketako sariak banantzea besterik ez zaigu falta. Hemen gaia ondorengoa zen, albiste hark irribarre bat marraztu zidan bihotzean hori zen gaia, eta gai horri tiraka idazlana idatzi beharra. 3. saria, maila horretan, Mikel Goitia Kapero Txipik irabazi du. 2. saria maila berean, Magi Egea Sorraluzek irabazi du. Nagusienen mailan idazlan lehiaketako irabazlea, Luka Alvarez Artolazabal izan da. Zanagok erenok asko idatzi dut eta asko margotu dut gure gaztaroan, eta ondotorrez da egun dut. Eta bestalde batetik, gaur uste eta okoreguna, beraien zako, aurrazoi nire berdinak, eta guztia, zerraiko lan izango dezue, mendik aurrean, aurken itxen. Baina, gozatu, pixkatu urte bukaera eta gabonak ere, bale? Eta zuei ere, zorionak eta irekiria paketek. Venga,